Ameriketa egin zenduen bidai horretaiko baten, uste dut, hegazkinean gauza polidoak basoiatu le. Bai. Abioien sartu, da barru zuen eskala bat egin duen barruen bertan estatu batuetan, eta pasilloan banoik ni aurrera, taka, tipo bateke, eta holan behitu joan lan txiki, da, osta, jarri nintzuen ere tokizen, da, barri behitu joan tipuek. Da, behi, eta, koño, ze, kristo egin, da, joan neuke zoze txarto, klar, horti zirgutaz, da, ez gitzela pasatzen, jugorre ni gauza pasatu, celebrik horti zirguten eran, zerpentatzok, hemengo pentsamoldi dukala da nien, da gero kontunetzaz, bakotxa dukela, bere pentsamoldi izekerie, oitura desberdina duzela da nien, eta pixkat, nik hortik esik bat horik izan egoan, hartu nirikon hiru bat, Polonian beste bat Venezuelan, eta beti oin interneta eta bajatzek, gainera, hori untxean internetik eta logori, baina nabetia honbidu nien, basartu interneten, edo galdetu, han inguru ibidan baten bati, han zelan bizina jentie, ze oitura duken, da horretano. Eta, osan dagoen, zer txartu nidu bat edo besti joan. Eta joan errebista bat, eta joan berak. Eta zagustan joan jarlekuen, berak eurrien zagustan datzeko, eta errebisti honen justan. Da, koina, hartu nagoen errebisti hori, jasintu, dios, neu barri jalutzen. Zabalduna joan da, neu ban egin dut abasteko kubikoakin, boizen aurreko urtegi, ero indeko zerbait. Barraidik, ezautu egin dut. Urtegi ez, lagota zazpixen inde, lagota maostasun hori. Hendik sortzi urtera, zer lagota marrin falmina joan da.